Tokiko merkataritzak hirien izaera adierazten du. Jatorra hurbila eta familiarra, berritzailea, desberdina, bakarra. Bizitasun, dinamismo eta errentagarritasunaren iturria Bilborako. Hiria sortzen du, arrastoa uzten du. Gure betiko dendek, adierazgarriak, arimadunak, denda berritzaiekin tokia partekatzen dute. Gure hiriaren parte izateko euren denbora ematen duten belaunaldi berriak. Eta gure memorian arrastoa uzten jarraitzen dute. Merkatarien istorioak, bezeroen istorioak, kalitatezko eskaintza bikainaz gozatzen duten bitartean. Egunez egun tokiko merkataritza birsortu egiten da mugarik ez duen merkatuan lehiatzeko. Hoiek guztiengatik, dendei omenaldia egiteko unea da. Arrastoa uzten duten dendei.